Mila. Indarkeria sexistak mila aurpegi, mila ahots, mila adierazteko forma eta esparru ditu. Indarkeria guztiek jatorri bera dute, emakumeen eta gizonen arteko egiturazko desberdintasuna. Aurtengoan, irudimenari lekua eman eta dantzan jartzea deitu ditugu herritarrak. Betiko formatuak apurtu eta gizarte eredu honekin ados ez gaudela adierazi dugu gaur arratsaldean hemen. Askori traba sortuz, egoera deserosoak bilatuz. Eta bide horretan jarraitzeko deia luzatzen dugu. 16 lagunan desberdintasunean oinarritutako gizarte eredu baten alde.